Argazki batzuetatik abiatu eta Microsoft Photostory doako programarekin bideo bat nola egiten den ikusiko dugu bideo honetan. Argazki kontatuak da gaztelaniazko bertsioaren izena. irubebikoitza.microsoft.com helbidetik jaitsi daiteke. Programa abiatzerakoan kontakizun berri bat hasi aukera hautatzen da. Irudiak inportatu botoia klikatu eta bideoan sartu nahi ditugun argazkiak aukeratuko ditugu. Beheko aldean, zinta bat agertuko da inportatutako argazkiekin, alfabetikoki ordenatuta daude. Argazki batean klikatuta hori goiko leihoan ikusi ahal izango dugu, eta hor aldaketak egin ditzakegu. Klikatu eta arrastan eramanez, horien ordena aldatu dezakegu. Edizio botoiaren gainean klikatuta leiho bat irekiko zaigu, eta hori irudiari buelta eman eta ebaki egin dezakegu, efektuak egin eta abar. Aldaketak egin ondoren gorde egin behar dira, exekutatu ahal izateko. Hurrengo botoiaren gainean klikatuko dugu. Leiho horretan testuak gehitu ahal izango dizkiegu irudiei, horien kokapen aukeratu eta iturri aukerak hautatu. Hurrengo botoiaren gainean klikatuko dugu. Leiho honetan kontakizunak grabatu daitezke, puntu gorri bat duen botoiaren gainean klikatuz. Mugimendua eta horren iraupena ere personalizatu daitezke, eta baita hasierako eta amaierako kokapena ere. Transizio erlaitzean transizio egokia aukeratu daiteke. Hurrengo botoiaren gainean klikatuko dugu. Leiho honetan ondo musika gehitu daiteke, artxibo bat inportatuta edo zure musika propioa sortuta. Musika sortu botoiaren gainean klikatuta, leiho bat irekiko da eta hor erregistro musikal desberdinak sor ditzakegu. Genero, estilo, talde eta giro desberdinak nahastuz. Erreproduzitu botoiaren gainean klikatu eta sortutako musika entzun daiteke. Musika aukeratu ondoren, onartu botoia klikatuko dugu. Musikaren volumena doitu eta urrebista bat egingo dugu.
Bideoa egoki dagoela ikusi ondoren proiektua gorde egingo dugu. Horren gainean berriro lan egin behar izanez gero ere. Irteerako formatua artxiboaren izena eta kokapen aukeratu eta hurrengo botoiaren gainean klikatuko dugu.